Gasteizen, hiritik dabiltzan autobusei, urbanoak deitzen diegu. Urbano batenoa, hain justu, urbano hitzaren erabileraz pentsatzen, eta bi mutiko igo dira. Bi mutiko beltz. 10-11 urte izango dituzte. Gehiagorik ez. Eskolara doaz biak bakarrik, beraien motxilak sorbaldan. Bustita dituzte motxilak, orain dela gutxi, euri zaparra da bota duelako. Naiz eta hain justu oraintxe momentu honetan eguzkia atera den. Halako batean, mutiko batek besoa luzatu du, eta leiorantz zuzendu du atzamarra. Mira, esan dio lagunari, gazteleraz, eta biak zerura begira jarri dira. Orduan, zerutik bistak kendu barik, besteak silabaz ahoskatu du hitz bat. Euskaraz. Os, ta, da, ra. Eta barrezka hasi da. Os, ta, da, ra. Errepikatu du, irribarrez. Hitz horrek bere ahotsean hartu duen dimentsioaz harrituta bezala. Eta orduan sentitu dut, mutikoaren aho irribarretsutik mila kolore atera direla. Mutikoak dizdira atera dio hitzari. Nire buruan gordeta zegoen hitza berpiztu du. Autobusean mutila ostadarra hitza modu berezian ahoskatzen entzun nuenetik, hainbat hitzekin egin dut gauza bera. Eta horrela, paseoan atera naizenean ahoskatu ditut. Txoria. Zuaitza. Ostoa. Ispilura begiratzean esan dut. Begiak. Sudurra. Ilea. Hitzek beste dimentsio bat hartu dute nire buruan. Eta pentsatu dut, nire hizkuntzak zergatik jarri dizkien izen hoiek gauza hoiei, eta ez beste batzuk. Nork asmatu ditu hitz hoiek? Nork ahoskatu zituen lehendabiziko aldiz? Noiztik existitzen dira? Noiz arte iraungo dute? Gaur, ama bisitatzera etorri naiz nagusien etxera. Ama, hau edo hau. Guazen kanpora, aize hartzera. Hemen, trapuzarrak baino ez daudeta. Ama, azken aldian zerbait bitxia gertatzen ari zait hitzekin. Poliki dastatzen ari naiz hitz bakoitza. Iruitzen zait, inoiz baino distira gehiago dutela. Eta honek, hainbat galdera sorrarazi dizkit hitzei buruz eta nire hizkuntzari buruz. Hitzak silabatan ahoskatzea, hitzekin orain arte izan ez dudan harreman berezi baterantz narama. Beti pentsatzen duzu, lehenak zaretela. Dena egiten. Eta ez da horrela. Kontatzen ari zarena ez da berria. Nik aste artero egiten dut logopedarekin. Hitz bat hartu eta poliki ahoskatu. Ai ama, zure ahoskatze ariketa. Eta ni hitzekin edukitzen ari naizuen esperientzia estetikoa. Ez dira gauza bera. Nik hitz bakoitzaren edertasuna gertutik ikustea bilatzen dut. Soinuak nire barnean sortzen duen zirrara sentitu. Begira ama, autobusa dator. Itxi begiak eta entzun. Ama, itxi begiak.
Autobusa. Amarekin egon nintzenetik, hitzak zatikatzeari utzi diot. Haren logopeda etortzen zaio burura saiatzen naizen bakoitzean. Baina galderek nire buruan jarraitzen dute. Gasteizen zergatik deitzen diegu autobusari urbanoa? Nork erabaki du hola izatea? Agian distira ateratzean datza sekretu guztia. Hitz batek irauteko egunero distira aterako dion norbait behar duela alegia. Ostadarra esango dion norbait. Hortzadarra. Txoria esango dion norbait. Txoria. Zubia. Zubia. Zuaitza. Zuaitza. Begia. Begia. Ilea. Ilea. Urbanoa.